Bilera zabal eta bizikian hitza, hautetsiak, ezker abertzalekoak eta ondoan Frantziako eta iparraldeko eskuin, zentro eta ezkerreko ordezkariak, sindikatuak, helburu bakarra, bake prozesuaren eraikitzea gizarteratzea. Diotenez bakea ez da bakarriketaren armen isiltzea, oso luzea izango da, batzuetan bortizkeria bera baino zailagoa izan daitekelako, baina itxaropentsu daude aieteko lau helburuak betetzen ari baitira. Iritzi trukea martxan jartzea, nazioarteko komunitatearen sostengua adieraztea, gero alderdi, sindikatu eta eragile biltzea eta amaitzeko bake prozesurako beharrezko elementuak identifikatzea. Kurrin ziur dago etaren bortizkeria betiko desagertu dela eta prest direla armak emateko, baina nun eta nola galdetu du, abokatu honen ustez bide hori errazteko Espainiako eta Frantziako gobernuek parte hartu behar dute prozesuan. Zerrenda luze baten lehen ekitaldia baizik ez da gaurkoa, izan ere datorren urtean, biltzar anitz eta zabal gehiago antolatuko baita, hementxe Lapurdiko hiriburuko fakultatean.